Kaixo lagunok. Gaur, ipuin bat kontatuko dizuegu. Bizitzaren orekatasunari buruzko ipuin bat. Eguna eta gauari buruz, bere eguzki denborenarekin, poza eta tristura, zailtasunak eta erreztasunari buruz, baikortasuna eta ezezkortasunari buruzko ipuinak. Horretarako, ipuin errezunetan, kurrengo pertsonaiak ipuineko atal garrantzitsuen irudi direnak ikusiko dituzu. Eguzkia. Argi naturala bezala, bizitzako emergiaren irudi. Ilargia. Atsedena eta metxe egiteko momentua. Unai. Barruan daramagun indarra. Boterea. Jon. Bizitzako tamaltasunen irudi bezala, askotan aurrera jarraitzeko ilusioa kentzen digun. Saioa. Itxaropenaren eta ilusioaren irudi bezala, amodiorekin batera. Amodioa, ilusia eta ilusioa direlako baikorrek bihurtzen gaituena, eta maitatzeko eta maitatu izateko bidea zabaltzen diguten. Bihurtzez espero dugu agertoki magiko honetan gertatutakoa zuen gustuka izan dadila. Bazenbe, aldi berean, oso hurbil eta urrun zegoen herrizka bat. Oso pozik bizi zirenako biztanleak eguzki dizdiratxo baten azpian. Denak lokartzen ziren, eta ilargiaren argipean amesten zuten, indarrak hartuz hurrengo lan egunerako. Horretariko gaur lasei batean, maltzurretako oldar batek eguzkia lapurtu zuen.
egun sentia izateko ordua zen, baina eguzkia etzen desagertzen, herritarrak oraindik lo egiteko ordua zela uste zuten. Gabaz-gaba, lo eta lo nekatuta zeuden. Guztiz nahaztuta gertatzen zenarekin. Ez ziren logure, eta denak gaixotzen hasi ziren. Herri kontzertena arotza zen, eta ozenki esan zuen. Hau ezinezkoa da, eguzkiaren bila joango naiz, edo zer egingo dut berreskuratzeko. Itsasoa zeharkatu behar badut, itsasontzi handi bat eraikiko dut. Mendigailur batera igo behar banaiz, zuek inoiz ikusi dituzuen eskailera altuenak eraikiko ditut. Erreka batetik igaro behar banaiz, behar bezalako zubia egingo dut. Edo zer eguzkia gure herrira itzul dadin. Horrela, martxan jarri zen eta bere poza eta ilusioa animali jende eta espezie guztiei zabalduz berarekin abiatu ziren eguzkiaren bila. Kostata, baina euren uste baino lehenago, heldu ziren paraje arraro batera. Gaizki arnazten zen, dena itxuzia zen, eta uda oioak entzuten ziren. Entzun. Oioak momentu baten izildu zirenean, hango herritarren maltzura guztiz nekatuta lurrera jauzi ziren. Bapatean, Unai, kaiola batetik
zetorren argi bitxi bateta sohartu zen. Hurbiltzerakoan, lamia bat lo zegoela ikusi zuen. Lamia begietara begiratzean, hau esnatu egin zen. Kaiola zabaldu eta lamia ederra dantzan hasi zen. Eguzki hautsa bota ahala, itxaropenaz eta ilusioaz zipristentzen zuen bere inguruko izaki oro. Momentu horretan, bahituta zegoen eguzkia irten zen, dizdiratsu, zoriontsu. Harrezkero, denak abestuz eta dantzatuz eguzki eta ilargipean dabiltza, ilusioz eta postasunez blai, bihotzak itxaropenez gakezka. Horixe ikasi baitzuten herrizka hartako izaki guztien, eguzki eta ilargiarekin batera, ilusioaren eta maitasunaren beharra zutela, zoriontsu bizian izateko. Eta hori lortzeko, bihotzaren eta norberaren barne indarra baino handiagorik ez zegoela.